zitearena izango da aukera bat. Eta segun aukera hori nola jartzen zaien, errazago izango da, edo tentagarriago izango da euskaraz zitea, edo ez. Eta hor sartzen da gure ardura. Euskaraz egitea izan daila tentagarri, izan daila pizgarriak izan ditzala, olako sariak, baina izan ditzala baita ere bestelako pizgarri batzu, elkarrengan hurbiltzen gaitu, ari gara gizartearen, ari gara gure lagunen, ari gara gure komunitateari mesediten, eduki ditzala beste zabarri batzuk. Baina hori gure ardura da. Gazteoi, ez dizugu asko esan behar zer inberdu zuen. Inbertzituztegu animatu irakurtzera, animatu ikusentzunezkoetan oso aktibo izatera, eta baldintzak sortu, zuen aktibidade hori euskeraz izan daia. Ea zer dioten gazte, zer diozue? Zer diozue? Garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua dela, ez da, irakurtzea eta ondo irakurtzen jakitea eta disfrutatzea, bai? Teknikak berriro, ez dakit horrek harrapatu nauni, ez? Hau ezberdin txamarra ikusi denik, horrela benetako jendea ikusi dugu, ez? Bideoan, nola aukeratu zenutun teknika modu hori? Azkenean hartu genituen bideo zatiak eta eskatu nion manexi pare bat bideo lortzean eri eta azkenean erresa da jartza bideo bat beste baten atzean eta musika eta testuak jartzea. Bueno, erresa da, fenomen. Orduan datorren urtean, zer, berriro? Ja, ezin dugu parte hartu. Claro, zoia laugarren baina zaudete. Bueno, baina berdin zaio, lankidei, ikaskidei, esango diezu, ez? Animatu behar dela edo zer? Bai, noski, gainera irakasleak esaten durtero animatzeko, hasik animatuko dira. Animatu behar dela irakurtzera lehenbizi, jakiteko zer dioen, liburu horrek, eta gero ja, hortik abiatuta, book trailerrak eta barrak. Zorionak gazteok, segi horrela! Printzipio sinek ez du zalantzan jartzen, irakurketa zenolako onura dauzken pertsonaren garapenean, ez? Bai garapen intelektualean, bai garapen moralean, estetikoan, eta nola ez ikasketa mailan, ikasketa garaian, garapen akademikoan. Orduan gu galtza horrein sinisten dugu, garapen guzti horiek aurrera jotzeko, beharrezkoa dela irakurtzaletasuna sustatzea. Mila esker parte hartzeatikan, gonbidatu egin bai, gure arte, datorren urtean arte.